maizu maistren mugimendu horretan, beste hilaz jaio zen mugimendu horretan, jendeak esate eban zeudela hor militante motari. Bata zan sindikalgintzan kezkatuta dagoena, eta beste bada pedagogian kezkatuta dagoena, ez da. Eta este hilaz eratu egin zan moduan, pedagogia munduan eratu zen beste talde bat adarra, eta gure artean, gurekin erlazio handiak zeukaren jendiek, normalean, emotean baten ordu batzuk, bestean beste ordu batzuk, orduan bai, alde batetik sindikalgintza, beste aldetik pedagogia, alde ezberdin bi horietan sartuta egon den, baina errekonozitu behar dut, nire alde importanteena sindikalditza zen. Eta bestean, irakurri egiten genituen pedagogia liburuak, Freire, Frenet, Montessori, eta hori guzti hori, ez da?